Arrana mundua da, esateu, hasi eta desengantzatzen oso saia dela. Arrauna netzako bizitza, nire bizitza guzti dezen da. Eta berez pelotan apuntatzen ditzen txiki-txikitatik, ba, neska ditzalako eta zea, da etzien guzti apuntatzen. Hasieran, oza, gaina justo denbora hortan nire kategorian etzeon neskaikan, eta mutiek esaten ziren, ba, gurekin entrenau, berdin-berdin, oza, gurekin entrenau, eta geho batela edo mistua bateako edo eta hola, eta hasieran hasi nintzen, da estropa baten atean nintzen nirengo urtean, mutiekin batea, Goia behaiek mutian temporada intzuen, da ni behaiekin entrenatzen nuen da hola entrenatu denetan, baina estropa jokatzeko aukera ikenekan. Txikitan berdin zaizu zizatzen jendeak. Baina ez dakit, ja gehi importatzen azte dizut, da orduan zuri dagozkizun rolo horiek bezala hartzen azte zea, eta ez dakit, arrauna ba ez da honezkan rol nara jo zegin barrua. Igual neguan hiru egunean aztegea eta gehora pasatzea sei egun aztean itea, eta udan sei egun, batzutan egun erore bai. Da hori, jaiki, bosaldu, telaizte ikusi, batzutan siesta egin, da entrenatzea. Kodarrian da beti izatei, osea, aizizkit ja lau urte da zin nintzala, eta ja, azkenengo hiru urteak aizizkit izaten arrauna lagatzeko, porque ez dakatela denboik behaiekin neoteko, ez da nintzela parrandan ateatzen, ez da dize. Azkenean, baina mutil batei hori ez diote esaten. Osea, mutil batei tipo ulertzeu aztian zein entrenamentu ditia, ez dakit ze, baina neska batei itzaie denbo gehiago pasartura lagunakin opasian, o beste gauza batzuk iten, kirol bat iten berrian. Ba, arraunean hasi nintzen ean, claro, beste izerren egan buruan, arrauna, eta bai, gaur arraunean ez dakit zein deun, da ez dakit ze, eta claro, nire kuadriako beste bikin hasi nintzen, eta orduan, beti ere iruron artean, beti itzeiten, bai, eta arraunean, bai, eta hola iten bagen un, da ez dakit ze, eta hola, ez da, nire kuadriagoak nazka indazkenia zaten, bo, nik guazue da, kiztun kabre bagarra bat zituen hasieran. Azkenean, ulertu baino gehiago igual oitu iteia. Tipo, ba, nik hau nahetin da hori itet. Amar urtekin, estropa ikusten, ningen un sekula esango kontxa bat iraziko nimen ikan, nik. Zeket, ametzu bat izan zen, bera. Dana telebiztatik izan da, eh. Bestela oso zaila puztu bat itea emakumeai, oza, nik uste emakumeatik ikan, porque arrauna izan da, nik uste, kirol munduan, telebistan gehien azaldu dana, emakumeen arrauna. Eta horrek asko bultzatzeu, eta claro, hain gaur egun ahoz ahotan dago berdintasun dana, eta emakumea ze, eta hor bat orzin da hori aire komuniz, aie, emakumea, eta ba. Eta askotan igual tema hori berdintasuna eta zea, ba, igual erabilitea. Askotan ekonomia aldetikan, zoze lortzeko. Ingurukoak eta zate zian, aizea horret eta hazi. Osea, hori gehiagi da, tipo, esportzu gehiagi eskatzeko, baina eskenea ez dakit, hitz zait, gustatzen zaizun gauza baldin bada ez dula, osea, indarra eta hola, esatu be, beti mutilan, zea bezala, baina nahi hitz zait, gustatzen baldin bazaizu azkenean esportzu hori ez dakit, itezula, osea, ez dula zea berezik eskatzen. Guztu haitezun gauza bat betire errexu haitezu. Ikuste jendeak ez diola behitu behar arrauna neska no mutian kirola bezala hartzean. Guztatzen bali mazai arrauna arraunean aztia, mutila bat hasi lehike bezala ise. Pertsona bakoitza da azka bere ezaugarriak da zea, ez da mutila izatetik indarra daka o sakrifikatzeko gaitasun hori daka o ez, osea ez dakit. Neska batzuk badake, beste batzuk ez, mutila batzuk badake, beste batzuk ez. Azken nire ustez danak gogua jartzia da.